Idoia Mendiak jaularitzaren bozera maile eta justizia eta herri administrazio sailburuak loresorte bat jarri du Zaramaga osoan Gasteizen, martxoaren 3an hil ziren langileen oroimenez. Eusko Jaularitzak sufrimendu bidegabe horien biktimak aitortzeko antolatzen duen lehenengo omenaldia da, biktimak aintzatesteko dekretua lantzeko espirituari jarraiki. Batez ere memoria errekuperatzea, ez? Eta eraikitzea. Nik uste dut oso garrantzitsua dela berriro ere ez jasotzeko hemen Euskadin jasosana ezagutzea eta baita ere erakundeen aldetik aitortzea ba, urte asko pasa direla hemendik pasatu gabe eta beharrezkoa zela eta nik uste dut momentua proposa izan dela gaur ona etortzea aitorpen hau egiteko eta sindikatuen eskutik gainera etortzea ez. Mendiak azpimarratu du beharrezkoa dela instituzioek herrialde honetan gertatu denaren historioa sortzea eta martxoaren 3an langileak beren eskubideen alde borrokatzen ari zirela gogoratzea. Hori beste testu inguru edo konnotazio politiko bati dagokiola esatea ez litzateke bidezkoa izango han hil zirenen memorrentzat erantzi du.